Uzitik irtetzen naizenean, bai psikiatra batekin egoten naiz, baina egia esan da ez da oso lagungarri, bai da segmentu bat egiteko, nahi gabeko suizidio saiakera delako, ez? Eta protokolo hori delako, baina benetan lagundu zidana Arrasateko psikologo bat izan zen. Harek eman zizkian benetan pautak, eta pena, tristura, impotentzia, nolabaiteko ziurgabetasuna, kulpabilitate emozio handi oso sakona, eta faiatu egin dezula sentitu duzu. Hasteko zuri, norbere buruari, uste faio handia egin diozula, eta gero familiai. Familiai zein lagunei inguruai zenbat min eman diozun nahi gabe. Eta kriston kulpa sentitzen duzu. Gaurkoeneko nik esango nuen indartsua, adoretsua, ez? Pixkat beldurrak kendu ditugula esateko zer egin dugun. Egin duguna egina dago, eta uste dut oso importantia dela azaleratzea. Hasteko norberak kriston pixua kentzen du gainetik. Eta uste dut jende asko, gazte askorentzat lagungarri izan daitekeela.